2020ko Euskaraldik zituen erronken barrenean, bat zen arigunean aritzea, eta hori, bueno, ba, dendari eta zerbitzu desberdinei egiten zaigun proposamena da, hor parte hartzea, eta Hamaleun arraindegia ikusten dugu, ba, bertako parte hartu behar dugula, zentaz egunerokoan euskaraz bizi gara, baino ohartzen gara lehenbiziko harremana dugun bezeroekin hautatzen dugun hizkuntzak gerora ere ze garrantzi duen harreman horietan, ez? Eta gure arrandegia nahi dugu aintzinera begira ere euskaraz aritzeko gune bat izatea eta euskararentzako arnasgune bat izatea. Hamaleunen aritzen garen hiru lankideok, berez euskalduna gara eta, bueno, orain arteko funtzionamentuari jarraituko diogu, hutsa orain arigunean sartuta, ba, euskaraldiaren barrenean arituko garela eta pixka bat horrekin kontziente izanta, baino berdin-berdin jarraituko dugu, barneko funtzionamentua euskaraz egiten jarraituko dugu eta gero kanpora begira bai banaketa egiten dugun herrietan eta dendan ere, ba, bueno, ba, oraindik ere kontzienteago saiatu, etortzen den jendeari euskaraz lehenbiziko solasa eta ondotik ere jarraitzen. Gu dendari eta herriko zerbitzu modura ikusten diatena duk haitz garrantzitsua dela hizkuntzaren paisaia, ez? Hi denda batera sartzea izelikan, ni hemen ohartzen nauk, jendia kanpoan esperun dagolikan. Lehenbiziko solasa eman bitarteko, itxaron denbora hortan, jendia dendako inguruari begira egiten duk. Orduan, haitz importantea duk paisaia horretan euskara ere agertzea, ez? Bai paretean, bai afitxetan, bai karteletan, apaletan, euskara presente egon behar dela. Ba, nik, dendari naizen heinean, herriko eta inguruko bortzirietako herritako dendariak eta zerbitzariak animatu nahiko nituzke arigune izan eta pixka bat euskararen, aldeko pausu hori ematera, ez? Gu gara azken batean herritarrekin, harreman zuzenean gaudenak egunero, eta bueno, guk hartzen ditugun erabakiek, ba, garrantzia handia dute.